Lehengoan egin genuen bezala batzuk igual lehengoan egon zineten, beste batzuk dinamika oso antzekoa da. Eta hasieran aurkeztuko dizuet eskal sortu duguna matematiketarako zein izan den, eta gero hortxe zaudeten ezera bilduko zarete hausnarketa horiek talde txiki hortan egiteko. Ara, momentu baldin badezu arrazoi ez dago, baina bizkat idea hori izan. Gero bildu talde txikitan. Nahi eta zeuden bosteko taldeak jarrita, bost baino talde handiko batzutan egiten durako gehiagizko taldea osatu, eta orduan hitz egitea batzutan oso bat egiten durako. Eta bostekin normalen guztio parte hartzen dugu. Bueno, aurreko astekoaren jarraipena da, gaurkoa, bai? Lehengo astean hizkuntza komunikaziorako eta hizkuntza eta literatura komunikaziorako kompetentziaren ebaluaziorako lorpen adierazleak gutxi gorabehera zein irizpideren baitan eta zein prozesuren baitan aztertu genituen, aurkeztu genituen. Gero, hurrengo egunean eskoletara kopia bana bidali dizuen Google-a erabiliz eta eskatu dizuen zuen zako egiteko kopia hori, nik ezin dio alako jabetza aldatu, horren hori importante da eskolako kide izatea, dokumentua hartu eta kopia bat egin eta zuentzat gorde, nik eman dizuetan hori nirea delako beti, nirea izan nik, momentu batean nik juten baldin banaiz, edo erotik gauza gertatzen nirekin bateratzen da. Orduan, hori importantea da zuek jabetza hori aldatzea. Kopia egin eta zuentzako. Gaurkoarekin egingo dugu berdina, bai? Gaur matematiketarako egin duguna aurkeztuko dizuegu eta gutxi gorabehera aurreko saioko dinamika berdina egingo dugu. Hasieran aurkeztuko dizuet nik zein izan den eman diogun egitura matematikei, matematikarako gaitasunaren garapen hori nola aztertu dugun eta nola ikusten dugun, eta gero, Josebe Maider eta Leire etorri dira, taldean aritu direlako bizkate laguntzen, zuek talde txikitan jartzen zaretenean, esku bat botatzen edo arituko gara, hausnarketak konpartitzeko eta. Aurreko saiotik ekarri ditudan ideia pare bat azpimarratu nahiko nituzke hasi baino lehenago. Eta da, aurkezten duguna ez da txostenak betetzeko dokumentua. Importantea da percepzio hortatik abiatzea. Txostenak betetzeko helburuz hartzen baldin baduzu dokumentu hau behar bada baliagarria izango da zuentzat, baina ez zaituzte asetuko nahikoa. Ikusiko duzu askotan txostenetan ari zaretela gauza berdintsuak jartzen, prozesuaren momentu ezberdinetan egon daitezkeen ikasleei, eta gainera, prozesuaren momentu ezberdinetan denbora bat pasa ondorenean, ohartuko zarete orkoak erabiltzen baldin badituzu orko adierazpenak, adierazpen horiek berdinak jarraitzen dutela izaten oso denbora luzean zehar. Ikasturte oso baten zehar, orduan hiruhilekoen funtzionamendu horrek ez duzuela gonduko. Lehenengo hiruhilekoan hartzen duzuenean, matematiketako kompetentziaren, begirada matematikoaren analizitik atera duzuen errealitatearen, interpretazioaren kontzeptua zertan dagoen ikasle batekiko, behar bada jarriko duzu adierazle bat, eta hurrengo hiruhilekoan adierazleak berdina izaten jarraituko du, eta hurrengokoan ere adierazle horrek berdina izaten jarraituko du. Hortarako erabilizkero, sentsazioa da, ez dagoela aurrerapenik, baina zuek bai ohartuko zarete aurrerapena egon badagoen. Beste modu batera. Zergatik, horregatik esan nahi dizut, ez dela hau txostenak betetzeko, baizik eta da, prozesu hori, aurrerapen prozesu hori badagoela aztertzen joateko dokumentu bat. Benetan, aztertzeko horma eskatzen diren xehetasunak, edukien xehetasunak, prozeduren xehetasunak eta bat, nola eraldatzen, nola evoluzionatzen doazen aztertzeko, eta evoluzio hori zeren baitan emango den zuek ere pixkat pentsatzen jartzeko. Bi gauzetan laguntzen baitu neurri batean, laguntzen du batetik zein prozesu izan behar duen pentsatzen, batetik,
eta bestetik laguntzen du baita ere, prozesu hori eman dadin ze estrategia mota aurkeztu geniezaizkieken pentsatzen, bai? Hor adibide batzuk egoten daudelako, bai matematikako eduki bultzuenak, eta hizkuntzen kasuan, hizkuntza abileztiei lotuta, bai? Ze egitura, ze lanketa mota proposatu geniezaizkieken, bai? Hori da batetik, ez da informeak betetzeko, da? Ebaluatzeko prozesuari begira. Eta berdina gertatzen da kalifikazioari begira ere. Hau da, hartzen bali badugu oinarrian honen helburua kalifikazio bat jartzea dela, berdina gertatzen zaigu, ez dugu, bide honik ez dugu bilatu. Proposamen honen helburu esklusiboa edo nagusia da ebaluatzea. Ebaluatzea hitzaren zentzu muinekoenean, nolabait esateko oinarrizkoenean. Ebaluatzea da prozesu bat begiratzea, ze gertatzen ari den aztertzea, dituen elementu guztiak kontrastatzea eta kontraste hortatik ondorioak ateratzea. Eta ondorio horien baitan erabaki batzuk hartzea. Bai aldaketari dagozkionak edo behar da aldaketari lotu gabeak. Hori da ebaluatzea. Eta beste ondorio guztiak dira ondoren datozen gauzak. Bai kalifikatzea, bai informea betetzea. Orduan, honek egiten duen helburua da proposamen hori heltzea, bai? Eta horren hasiko naiz, gaiari, bai? Matematiketako kompetentziaren ebaluaziorako adierazleak lehengoan egin duzuen moduko bat egingo duzuen, bai? Lehengoan kontatu dituen hizkuntzetako kompetentziak zein irizpideren baitan ebaluatzea erabaki genuen lan talde horretan, eta gaur kontatuko dizut matematiketako eta gero irizpide horien zein adierazle markatu ditugu prozesuaren denbora hortan zehaz, bai? Matematikakoa egon baldin bat zinete, behar batzuk egon zinete, beste batzuk ez, behar batzuk gero bideoz ikusi duzuen. Aurtengo formazioaren dinamika saio honetan egin ditugu matematikari lotutako bi saio, bai? Bat egin nuen Nerone bakarrik eta bestean lagunduzian egin, bai? Lehenengoa izan zuen pixka arlo teorikoa edo oinarri teorikoen inguruan lotua eta bigarrenari irekin egiteko izan zen arlo teoriko hori praktikara ekartzeko adibidea, bai? Honek lotura handia dauka arekin, ana aurkeztutakoarekin. Ura ikustea ere, gaurko saioa eta gero, ondo dago, berez ere, nahi bali maguzuean, lehenengoa bereziki, lehenengoan lotura zuzena daudelako hemen egiten diren irizpide hauek, bai? Claro, orain arte ikusi ditugunetatik oso desberdina dela ere oartu behar duzue, bai? Izan ere, matematika agertzen da bi irizpide nagusiren baitan, begirada matematikoa eta jakintza matematikoaren erabilera, lotuta daude noski. Ez dago jakintza matematikoa erabiltzetik begirada matematikorik gabe, eta begirada matematikoa lantzen dugu jakintza matematikoa erabiliz olako kate baten antzeko zen, ezta? Baina oso lotua dago baita ere hizkuntzaren kontzeptu horrekin. Hizkuntza nolabait dela matematika dela mundua adierazteko beste hizkuntza bat edo beste adierazpen mota bat, ezta? Eta horregatik bi irizpide nagusi horiek markatu ditugu. Batetik begirada matematikoa eta beste jakintza matematikoaren erabilera. Begirada matematikoan badaude azpi irizpide batzuk pixkat praktika hobeto lortzen duten, ezta? Batetik errealitatea identifikatzea, hizkuntza matematikoan. Gero errealitate hori identifikatu ondorenean interpretatzea eta esanahia ematea, norberak bere jakintzen baitan eraikitzea, bere eskemetara barnetatzea, bere konexioetara ekartzea, bai? Bere sinapsi berriak egitea baino lotentziaren zerak eta ikasi dituen ez dazu, ikarri gure hizkuntzara. Eta gero ondorenean dator ahozko adierazpen matematikoa. Hori guztia egin da gero, nolabait, adierazti egiten da matematika hori, edo errealitate hori, zen errealitate horren perspektiba matematikoa. Eta gero beste atal badaia praktikoa doa. Eta nolabait praktika hori ematen da jakintza matematiko desberdin horren guztiak erabilera horren baitan, bai? Egoerak ebaztean, eta gero adierazpenari lotuta baita ere. Adierazpen grafikoa eta idatzia, eta argudiak eta zientifikoa, bai? Da, bueno, esaten ez duen, ondo etorriko litzaizueke gaurko saioa eta gero, bideo hura ikustea, loturak egiteko ni Nerone atzo egon nintzen ikusten da oso zuzen, oso lotuta ikusi dituen.
biagaldi berean izan ziren. Oda, matematiketako proposamena eratzen edo osatzen ari ginen bitartean, matematiketako saioak prestatzen aritu ginen. Orduan, oso lotuta daude biak. Bueno, jugun esan, begirada matematiko hori pixka nola deskribatu dugun azaltzen, bai? Lehengoan hizkuntzetakoan, adierazi genuen 3 fase nagusi markatu genituela, bai? Hasierako fasea, erdiko fasea, fase aurreratzea. Kasu honetan pixkatzen gara Piageten oinarri teorikoetan, bai? Piagetek egindako ikerketetako asko matematiken ezagutzarekin lotutakoak izan ziren, eta beak markatzen dituen faseak hauek dira, konplexitatean eta zentzumenetan oinarritutako faseak, hauek unibertsitate garaietetek eta ezagunak egingo zaizkizue denoi. Gero operazio aurreko fasea deitzen zaiona, gero operazio konkretuen fasea deitzen zaiona, eta operazio abstraktuen fasea deitzen zaiona. Importanteak dira, lau fase hauek, beak adintarteak markatzen zituen gero gainera, zein adintartetan eroten da numea motrezitatean eta zentzumenetan, zein adintartetan operazio aurrekoan, zein adintartetan. Bueno, guk hori ez dugu aipatuko, nahi bali baduzu hori badaukazu zein adintartetan, baina egia da, badagoela prozesu bat, olakoa dana. Lehenengoa motrezitatean da zentzumenetan oinarritu behar da, gero operazio aurreko fase bat bada, oaindikan simbolizazio hortara pasa gabe dagoena, gero ja operazio konkretuen fasean ja simbolizazio bat agertzen da, baina baita ere beharrezkoa da konkrezio hori ikuitzea, ikustea, begien aurrean izatea, eta ja behin garapenaren fase aurreratuetan ja abstrakzioa erabiltzen dugu zenbait egoera konpondu ahal izateko. Ja imaginaziotik soilik ikusi dezakegu egoera ebazpen matematiko bat egin dezakegu nahiko errez. Baina, klaro, fase horietan ez badin ditugu errespetatzen umeak, behar bada aurreratzen bali badugu behar baino lehenago, lortuko duguna da, ulertzea bintzat, ez bere eskema horietan sinapsi berriak sortzea bintzat. Orduan, orokorrean, matematikako irizpide guztiak lau fase horietan banatu ditugu, bai? Hasiko gara, begiradaren matematiko hori errealitatea identifikatzearekin lotuta, bai? Lehenkoan aipatu nizuen oso gauza importantea iruditu zitzaigula xehetasunen kontu hori, bai? Behin da berriz azpimarratu nahi izan nizuen, prozesuak beraiek importanteak zirela, eta prozesuan egoten ziren adierazleak esanguratsuak zirela, baina oso horiek baina askoz garrantzia handiagoa hartzen zutela, adierazle horiek zein xehetasunetan ikusten genituen deskribatzea. Eta xehetasun horietan agertzen ziren hizkuntza kompetentziaren abilezia desberdin. Hemen berdina egingo dugu. Daude prozesu hortan denetan xehetasun desberdinak, garapenean aurreraka doazen heinean, gero eta xehetasun konplexuagoak bihurtuko direnak, eta agertzen dira dokumentu hontan. Kontua da gaur, joku bat edo lan talderako lantxo bat egin dizuegula, eta lan hori egingo duzuen ez zuek, gaur ez dizkizuela aurkeztuko xehetasunak. Aurrekoan xehetasunak kontatu egin dizkizuela. Hori gero zuek aztertuko duzue, eta ikergai bihurtuko duzue xehetasun horien ordena zen izan behar dut. Orduan, egoera hauetako bakoitzak baditu xehetasun batzuk. Orduan, motrezitazio eta zentzumenetan oinarritutako fasean errealitatea identifikatzen ari direnean, pentsatzen dugu inguruko objektuak manipulatzen dituela errealitatea identifikatzeko. Orduan, ezin dugu hortik aurrerako ondoriorik atera bere egiteetan zer ikasi duen edo zer ez duen ikasi. Ikusi dezakegun bakarra da, ume batek, Piagetek bideo batean azaltzen zuen bezala, ezta? Hartzen dituela bi gauza, eta egiten duela, eta bi begiratzen diela. Orduan, hartzen dela, bi daudela, nolabait esateko. Ez dago adierazpenik, ez dago hortik aurrerako beste zer, baina egiten du ikutu, hor dago zentzumena, eta motrezitatea eta ikusmena eta gauza asko daude, eta orduan egiten du nolabaite, ohartzen da bi elementu eskuartean dabilzkien. Orduan, lehenengo aldiz jabetu daiteke gauzak kontableak izan daitezkela, kuantifikatu egin daitezkela. Orduan, hor gaude motrezitatean eta zentzumenetan oinarritutako faseetan. Gure ikasle batzuk hor egoten dira. Hau ez da errealitate ez ezagun bat guretzat. Eskolara etortzen diren zenbait ume, oraindik fase hortan
egon daitezke. Beste batzuk ez. Beste batzuk behar bada ja hasieratik, eskolara datozen momentutik, ja fase hori gainditua dute. Ja hizketa daukate eta hitz egiten duten ez behar bada, beste modu batera ere adierazten dituztelako, baina hau importantea da. Eta horrek ondorio batzuk ditu errealitate identifikazioetan, hau da, hurrengo faserako saltoa ez da salto bat eta kitxo bukatzen da, bezik eta loturak daude oraindik ere. Orduan oraindik ere ikutu behar hori eta sentitu behar hori oso importantea da, matematiketako nik uste importantea da. Gero, operazio horreko fasea, bai? Orduan, aipatu dugun adierazlea da, inguruko objektuak manipulatzen ditu eta ezaugarri ezberdinen arteko loturak eratzen ditu, bai? Ja sailkapen batzuk ikusi ditzazkegu, nola sailkatzen dituzten umeek gauzak koloren arabera, formen arabera, tamainen arabera, handiak alde batean da txikiak bestean. Askotan egingo dute inork ezer esan gabe, beraiek gauza batzuk dituztelako eta gauza horiekin jolasten ari direlako. Ondorio batzuk atera ditzazkegu, bai? Ondorio horiek izan daitezke errealitatea identifikatzen ari denaren ondorioak, bai? Ikuspegi matematiko batetik, bai? Zein analisi kualitatibo egiten duen elementu eskuan dabiltzien elementu horiek. Gero ja, operazio konkretuen fasean, inguruko objektuen manipulazioan logika erabiltzen hasi da. Eta logika azkenean, logika eratzen da, erlazio sozialetan logika komun bat eratzen dugu guztio, bai? Sailkapen mota batzutan oinarritua edo irizpide zehatzatzen oinarritua, orduan logika hor agertzen da lehenengo aldiz fase hortara aileatzen die momentuan. Eta azken fase hortan, inguruko errealitatearen ikuspegi matematikoa abstrakzioa erabiliz ulertzen hasi da. Orduan, esan ez, hola pixka gelditzen da nahiko ambiguo esamarra bezala, prozesu hortan ez daude adierazle gehiegi, baina adierazle horiek sortu beharko dira, gero, errealitateko praktiketan xehetasun horiei lotuta. Xehetasun horiek aber nola aztertu ditugu. Xehetasunei eduki blokeen forma bat diegu, kurrikuluma markatzen dizkigun eduki blokeak zeintzuk diren jakin da, eduki bloke horiek antolatu ditugu, eta eduki bloke horietan, aipamen desberdin ditugu, momentu aurrera doan bideak. Bigarrena aipatu dizue, begirada matematikoaren bigarren azpi irizpidea nolabait izateko, goia ikusten duzuen nola, titulu nagusi baten ondorenean errealitatea identifikatzea, berdin, errealitatea identifikatzea eta errealitatea interpretatzea eta esanahia ematea. Hau da, bere egitea, bere eskemetan barrenera. Orduan, adierazleak hauek izango dira, inguruko objektuen zenbait ezaugarri identifikatzen ditu. Kolorea, forma, zaporea, usaina, tamaina, Gero, ahozko adierazten matematikotik jakingo dugu interpretatu duena zein den. Horregatik lehenago ere esaten duen hori ez da. Operazio horreko fasean, hitza agertzea askotan beharrezkoa da. Hitzik ez baldin badago batzutan ez dakigu zer ulertu duen zenbateraino, ahozko adieraztena edo adierazten grafiko batetik ere ulertu beharko dugu objektuei manipulaziotik zer jaso dute. Aurrerago, ahozko adieraztena eta adierazten grafikoa erabiltzen hasi da, errealitatea perspektiba matematikoan komunikatzeko. Eskat ikuspegi hortatik hartuta, errealitateak badu beti ikuskera desberdin bat, ikuskera hortan bat izan daiteke matematikoa, eta matematikoki analizatuz hori komunikatzea da hizkuntza matematikoan adieraztea gauza. Eta horrengoa izango litzake, operazio abstraktuen fasean, ahozko adieraztena eta adierazten grafikoa erabiliz, errealitate konplexuak, eta parentesi artean jartzen du urras bat baino gehiago dituzten problemen ebazpenaren kontaketa, adibidez, identifikatu eta komunikatzen ditu. Ja pixkat, benetan eskuetan manejatzen ez dituen gauzekin ari garen, ari garelako. Orduan, eskuetan manejatzen ez dituen gauzekin ari garelako, beharrezko da hor egoten diren fase desberdin horiek kontatzeko abstrakzio puntu bat matea. Hiru neuzkan, etorri da beste bat, 5 gehiago eman dizkit, 8 dauzkat orain, eta gero beste gorde ditut poltsikuan, eta orduan gelditu zaizkit jateko 4. 4 gorde ditu alako poltsikuan, 4 gelditu zaizkit jateko momentu ondan. Dolako adierazten horiek, abstrakzioari oso lotuak gaudela ikusi dago. Eta hirugarren zehaztapena litzake adierazten matematikoa. Eta hemen,
batetik motrizitate eta zentzumenetan oinarritutako fase hortan ez dago adierazpen matematikorik, edo gu behintzat ez dakigu ulertzen, beraien adierazpen matematikorik, zerbi esan da, ordu nahiago du ez dago lagartzea, ez da, ez da ulertzen. Eta operazio horreko fasean bi puntu desberdin markatu ditugu. Batetik adierazpen matematikoak egiteko hizkuntza matematiko ez konbentzionala erabiltzen du, hor alde hori, egongo litzateke, eta gero hizkuntza matematikoa erabiltzen hastearekin aldaketa hori. Operazio konkretuen fasean eta operazio abstraktuen fasean berriz, nolabait aurrerapen prozesu hortan egon daitezke prozesu luze hortan adierazle honekin bilduko lituzkeen garapen prozesu bat. Ahozko adierazpen matematikoak geroz eta zehaztasun gehiago erabiltzen du, bai? Zorroztasuna ere gero eta handiagoa da gauzak esaterako orduan. Hor gehiago daude esatea, edo hor bi gehiago daude esatea, zorroztasuna aldatzea da, bai? Zan nahi dut, matematikako zorroztasun hori zertan definitzen dugu kontutan, bai? Orduan hau litzateke irizpide nagusitakoa begirada matematikoari lotuta. Orduan da, errealitate ikuspegi matematiko horretik analizatzea, eta hortik atera izan ditugun ondorioa nolabait komunikatzea. Bigarren zein da, jakintza matematikoaren erabile, bai? Praktikari lotua zuzenean baita ere, baina aurrekoarekin oso lotuta dago, bai? Eta hor, hiru azpi-irizpide nagusi ateratzen dira egoerak ebaztea, adierazten grafikoa eta idatzia, eta argudiak eta zientifikoa. Zan dizuet ez dala oso konbentzionala, sortu duguna, baina lehenko fase berdina, hemen ere. Kontrezitatea eta zentzumenetan oinarritutako fasean, operazio horreko fasean, operazio konkretuen fasean, eta operazio abstraktuen fasean. Baina kasu honetan, xehetasun gehiagorekin. Xehetasun gehiago ikusten ditugu, zenbait gauzatan. Adibidez, egoerak ebazteari lotutakoan, motrezitatea eta zentzumenetan oinarritutakoetan bai ikusten dugu umea egoera desberdinak ebazten ari dela. Inguruko objektuekin proba ezberdinak egiten ditu, emaitza positiboak izandako esperientziak errepikatu egiten ditu, lehen aldez aurretik ikusi baldin badu zerbaitek funtzionatu diola nun baitean, hori egiten du berriz ere, gero errepikapenetatik jasotako ikaskuntzak aplikatzen ditu, txikiaren gainean handia jartzen duenean, ikusten duenean desorekatuta erori egiten zaiola, errepikapenaren ondorioz azkenean ikasten baldin badu, azpian base handiagoa jarri eta gero gainean txikia eta txikia eta txikia hobeto eutxuko diola horrek, hori ikasi egin du, eta hori gero eta perfekzio gehiago horrekin erabiliko du, ja desaurretik konparatuz, gero eta esperimentazio gutxi horretu du. Eta azkenean ikasitakoa orokortzen ari da beste egoera desberdinetan aplikatzeko. Hori bera izan daiteke, ez da, esan dizuetan adibide hori handia, txikia hori transmititu daiteke beste handi txiki batzutara, naiz eta objektu desberdinak izan, orduan transferentzia hori, egoera batean ikasi duen jakintzaren transferentzia hori, edotan ohikoa hori. Hurrengo bigarren fasean, fase nagusia, operazio horreko fasea izango dira. Eta bizkat, berdinarekin jarraitzen dugu, baino, lehen esan dizuetan bezala, xehetasunak aldatuko dira. Inguruko objektuekin proba ezberdinak egiten ditu, emaitza positiboak izandako esperientziak errepikatzen ditu, errepikapenetik jasotako ikaskuntzak aplikatzen ditu, eta ikasitako orokortzen ari da beste egoeretan aplikatzen. Hemen berriz ere azpimarratu nahi dut, espiralean garatzearen idea hori, bai? Ez dakit, eske batzuk egon zer, garapena, ulertzen baldin badugu prozesu espiral bat bezala, prozesu espiral hortan, puntu berdintzutik pasatu gaitezke momentu desberdinetan, baina gure jakintza gero eta handiagoa da hemen baina handiagoa, eta orduan hemen pasatzen ditugun egoerak antzekoak izan daitezke berriz ere jakintza hori jabetzera ailegatzen garen bitartean. Orduan, nik uste gu azkenean hartu garela honek, barazki honek erantzuten diola zenbait zalantzari, eta orduan horregatik errepikatzen da. Adierazle horiek kontu hori. Adierazle horien azkien dauden xehetasunak, gero eta konplexuagoak izango dira. Operazio konkretuen fasean, aldaketak badaude, inguruko objektuekin zein errealitatearen simbolizazio desberdinekin probak egiten ditu, proba ezberdinak,
errealitatearen simbolizazioa nahi eta adieraztena, baina hemen, adibidez, zenbakiak dira errealitatearen simbolizazio bat. Bai? Errealitatean kopuru bat dagoela adierazteko modu bat. Zenbakiak berak ez du kopurua ikusarazten. Bai? Da simbolizazio bat. Simbolizazio hori erabiliz, proba desberdinak egiten hasten dira operazio konkretuen fase honetan. Bai, algoritmoak izan daitezke, edo olako elementuak erabiliz. Bai? Emaitza positiboak izandako esperientziak errepikatzen ditu, errepikamenetik jasotako ikaskuntzak aplikatzen ditu, eta ikasitako orokortzen ari da beste egoeretan aplikatzeko. Eta operazio abstraktioen fasean berriz, errealitate abstraktuarekin proba ezberdinak egiten ditu. Hau da, ja, ez daukat zerbait konkretua izan beharrik, bai? Kasu honetan, nahikoa da, irudikatzea bera. Bai? Berak, errealitate hori manipulatu edo manejatu bat izateko, bai? Hau, orduan azaroan egindako saioan ere azpimarratzen nuen ez. Eta oso importantea da, porque batzutan oso goiz jartzen ditugu ikasleak abstrakzioarekin lanean, eta benetan ez daude prest. Eta orduan gero galderak egin ez du ulertzen, eta ez daki oso ondo zer egin behar duen da. Behar bada, oraindik ez da garapen fase egokira ailegatu, eta oraindik konkrezioarekin lana egin behar duka. Orduan hori, importantea da, nik uste ideia hori gogoan eramatea. Eta gero prozesuak jarraitzen du, emaitza positiboak izandako esperientziak errepikatzen ditu, errepikabenetik jasotako ikaskuntzak aplikatzen ditu, eta ikasitako orokortzen ari da beste egoeretan aplikatzeko, bai? Nolabait da teorizazioaren kontzeptu hori ikustea, umeak nola teorizatzen dute? Praktika ezberdinak eginez, beraien teoria propioak eratzen dituzte. Eta teoria propio horiek funtzionatzen dieten bitartean haiekin aurrera egiten dute. Momentu batean ailegatzen dira eta teoria horrek ez die funtzionatzen. Beraiek pentsatzen zuten iturriari eman eta beti ur bero ateratzen zen. Eta orduan etxe gutxetara jun, da iturriari eman eta ur bero ateratzen zitzaien. Momentu batean ur gotza atera denen, ja teoria hori puskatu egiten zaie. Orduan teoria hori berriz deskubritu behar dute, segun iturrian nun jartzen duten arabera batzutan hotza bestetan bero ateratzen dela, hoi? Praktikatik berdina gertatzen da ze hauekin ere, jakintza hauekin ere, jakintza matematikoa ere, azkenean eraman behar da transferentziara, bai? Transferitu behar dugu beste errealitateko egoera desberdinetan, bai? Egoerak ebazteari dut, azkar, bueno, motozitatean da zentzumenetan oinarritutako fasean ez dago adierazpen grafiko eta idatzirik. Gero, operazio horreko fasean lehenengo adierazpen matematikoak agertzen dira nola izateko, da hizkuntza idatziarekin batera agertu daiteken gauza bat. Operazio konkretuen fasean adierazpen grafikoa erabiltzen hasi da errealitatearen perspektiba matematikoa komunikatzeko modu desberdinetan, eta adierazpen grafikoa ezberdinak erabiliz informazio konplexioa maneiatzen eta komunikatzen du operazio abstraktuen fasean. Odo miltzaket, adierazpen grafiko horren garapen prozesu bat, gutxi gora bera noran behar duen hau garen garatea. Eta gero ja argudiak eta zientifikoari lotzen zaio, bai? Argudiak eta zientifikoa motozitatean da zentzumenetan oinarritutakoan ez dago, ez dago erako hizketarik, nola izateko. Gero, lehenengo gogoeta matematikoak adierazten ditu operazioako fase hortan, konkretuen fasean berez metodo zientifikorako lehenengo oinarriak agertzen hasten dira, aipatu ditudan hauek, metodo zientifikoaren dira, bere idea propioak eta teoria propioak egitea. Eta gero metodo zientifikoaren oinarrietan sakonduz, aztertzen, interpretatzen eta adierazten ditu errealitateak izan ditzaken ezaugarri matematikoak. Uste dut honekin bukatu da. Orduan, aurreko saioko lan berdina ez egiteatik, gaurkoan, ekarri ezkizuet txostenak, lehengoan ikusten dituzten ontzat txostenak gutxi gora bera hauzten, eta orduan, txosten hortan agertzen ziren irizpideen eta lorpen adierazleen norabideak gutxi gora bera nolatzen, eta gero zeukaten olako desplegable bat, xehetasunak zertan oinarritzen genituen irakurtzeko zuen, gaur, talde bakoitzari ikarri dizuet olako txostena, plastifikatu gabe, denbora gutxiago izan dut astuntan, plastifikatu gabe, eta gero hemen daude xehetasunak. Orduan, xehetasun hauek ordenatu beharko dituzue zuen irizpideen arabera, zuen usteen arabera, zuen matematiketako kontzeptualizazioaren arabera. Oda, prozesu hortan xehetasun horiek nola kokatuko zen dituzkete momentu ezberdinetan, bai? Orduan, uste dut ekarri ditu da nahikoa, alde asko betu zaretela, 2, 3,
lau, bost, sei daude. Osatuko gara. Bueno, sei taldera metuko gara, bai? Daude dago den. Orduan, holako bana emango dizuet, eta gero holako txostena, bai? Aurrekoan bezala, aurrekoan eman ditzen txosten bat apunteak hartzeko, taldean egiten zenuten lan horren apunteak hartzeko, bai? Piskat bida lanak egin nahi ditu txosten honek, orduan baditu analisirako puntu batzuk, bai? Lehenengo puntua da, irakurri duzuenaren, etxean irakurri duzue matematikarako kompetentziaren deskripzioa, eta gero etapa bukaerako helburuak eta ebaluazio irizpideak zeintzuk diren markatzen duen dokumentu bat, kurrikulumetik ateratakoa, 226/2015 kurrikulumetik ateratakoa. Hori irakurri duzuena, aurkeztu dizuedan horren arteko loturak egiten saiatu, ea loturarik ikusten duzuen, edo ez duzuen ikusten, horako goz horiek, eta ikusten ez bali mauzue zertan ez duzuen ikusten, eta ikusten bali mauzue zertan ikusten duzuen. Gero, edukien sekuentzia bat egiten saiatu behar duzue, guk emandako eduki blokean xehetasunak sekuentziatu bat dituzue, galdera bat da, orain azaldu dizuedan hori. Gero, aurrerago, zein hausnarketa egiten duzue adierazpen honekin, da saltzen da adierazpen bat, eta gero zein evidentzia dira baliagarriak tresna honen baitan analisi lanak egiteko. Nola jasoko ditugu, modoketako evidentzia horiek, bai? Eta gero, azken ordu erdian edo, egingo ditugu taldeetako lana bildu, lehengoan bezala. Ados? Ulertuta eretzen guztiak, ez? Bueno, zabalko bat dituzue, aireire, eta bai Josebe laguntzeko dauden nerekin batera, orduan, joan banatuko ditugu dokumentuak eta ekin lanari. Lagunko diazte? Egin zutu bat. Hemen egon zaten taldeko dizuetko pixkat egiten zuena, eta profe bat edo egiteko, nahi bali maduzuek gidari jarraituz, eta nahi bali maduzuek hitz egiten zuen horren inguruko analisi bat, edo kontaketa bat eginez, eta gero, zein reflexio edo importanterak iruditzen zaizkizuenak pixkat besteekin konpartitzea, gero eztabaida edo sortu nahi baldin bada, gai horien inguruan pixkat eztabaida. Bai? Begi zein duzuen bozera maldean? Ni horrez? Ez izaskut? Guk ikusten ez da behar eukidea, eta nekaka oso garbi. Ez da behar ikasteko bide? Ez da gulako garbi oso gauza handikatea. Lehendabiziko galderan, pixkat izan gabideak, garbi geneukan zer kompetentzia guzti hauek, nahiko lau bloke, nueva bakoitzak kopasatzituen fase horietan, bitxo gora bera kokatzea zitzegun zaila egiten, zitzegulako zerbait kompetentzia danetan lantzeziala, beste batzutan igual, abstrakzio maila konkretua gozan, altuago bat bertzala, zer kompetentzia hori lantzeko, gero komentatzen hori maitez, zer kompetentzia batzu manuan joan sartzea, konkartador sartuta bat. Hori bai, pixkat ez da bai hau da nahi dira. Zer konkretu nola da? Esan abait ez da bai gehitu nahi bali badu? Goierriko talde, hola, dituko izuen deno Goierriko eskolatako azeatetan, ez da deno Goierriko ez izan. Konta idazue, pixkat hitz egin dezuena. Ez da asko ikera? Bueno, bestean nahi hori nahi zuen marzo egin bango dut, Ez. Orokorrean. Nahi bali nahi zuen markautakoa erabili, markautakoa erabili nahi berdin zait, esan nahi zut nik libre duzten dut. Nahi zuek hasi? Euskara guztara bateko, hasiko gara bai.
Ia, esan atalezatan jungo geha nahi duen bezala. Bai, zein ez zuen azken. Aurrena indeu, txostenen arteko loturan, guk ikusi lotura, bat matematikako kompetentzin alderdik ikusten genituen isladatuta hemen indezuten egolaketa tresna honetan. Eta gero, xehetasunak ia ikusi ditugula lotura gehiago edukikin eta baita ebaluazio irizpideekin. Eta hori izan dugu, lehenengo atalen. Gero, errez kokatu ditugu xehetasun bakoitza dagokion lekun. Hausnarketa egin dugu eta esan duguna da, azkenen matematikako kompetente izateko ez dela nahiko adibidez eragiketa matematiko kitien jakitea, baizik eta errealitateekin lotu behar dela eta egoera erreal batzutan ikasleak gaidan edo ez ikusi behar duela gaidan edo ez alegia arazo horri aurreiteko eta gero evidentziana modu desberdin eta ikusi evidentziak egiteko garaian, hau da, jasotzeko garaian, behaketa, bideo edo argazki bidez, elkarrizketa bidez. Elkarrizketakin esaten genuen gauza asko lortzeiala, argudiaketak, hizkuntza matematikoa esateana, gauza mordua lortu lekela elkarrizketa bidez. Eta gero, ikastetxen bertan sortzean egoera, arazo egoera desberdinai nola aurre egiten ikusiz, eta aurkezpenak bai. Aurkezpen desberdinetan ikusten dugu. Aiz eta kontatzen ezta? Evidentzia mota asko aipatu dituzte. Interesante da. Elkarrizketen kontu hori da mundiala da. Ikasleakin izaten duen elkarrizketa gero gure modura, literatura pixka gehiago edo gutxiago erabiliz transkribatzeko gai baldin bagea, gero jasota gelditzen zaiguna ikaragarria da. Eta nik uste gero eta gehiago animatu nahi zaituzten hortara. Umeari zerbait zuen elkarrizketa horiek idaztea, zuek zer esan dizuen, berak nola erantzun dizuen, gero zuek horrezta interbentzio dizuen, gero zer erantzun duen. Nego bazen ez duela urte batzuk matematiketako Kataluniako esperto batzuk eta etorrezien Sestaoko berritzegunen antolatzen zuten matematiken jardunaldi batean, eta haien oinarri esklusiboa zen, umeekin izaten zituzten elkarrizketa haien transkripzioak, eta gogoratzen ez, erakutsi zizkibutela pila bat, eta ondorio mordoeska bat ateatzen zituzten, umeek zuten pentsamentu matematikoaren analisi hori egiteak nun zeuden, nola zitazten da. Besteik, talde horretan nebali maizuz zerbait gehiago? Bueno, hor komentako dela da, kriston zaitasune dagoela, kontrola mantentzeko danakiko, gauza mordoan neurtzeko, azkenen denboraz mugauta gortzela, eta ez dela... Esaten nahi zen transkripzio horiek, bai, jauna gozada, baina denbora ez dago, bakoitzakin egiteko guzti hori, kontrola, baina ez da ikasturteak eran oso fuertazko etera, baina... Akatsa ez da, lortu behar da denbora nola, eta denbora lortzeko modu klabeetako bat da, umeek autonomia gero eta gehiago hartzea, eta autonomia gero eta gehiago hartzea zu begira denbora gehiago hartzeko eta gauza horiek idazteko aukera gehiago izateko momentuan bertan edo gerora edo klabe hor dago, klabe dituzte, klabeetako bat. Hor egon zaten, taldetxo arauko egon zaten, nahi? Bai, bihuria. Hagen, bizin zaitezte. Berba gixen egin da benak, alde egin da benak. Nahi duzun esan. Gauza gixen izan da benak, alde egin da benak. Gu konparatu ditugu pixkat, hizkuntzak eta matematika eta kritika txiki bat, erabiltzen dian txantilloiak, bai ez, hizkuntzetan eta batez ere irakurketa idazketa prozesuan psikogenesiari begira. Han erabiltzen den txantilloia dago prozesu horren beraren inguruan. Abia puntua dauka psikogenesiaren prozesua. Eta matematikoakoak dauka aurraren garapena. Eta faltan botatzen zen pixkat, biak batzea.
interesgarria izateke bietarako. Hau edo te esplikatu dena, Inicia. Bai. Nahi dut esan, taldean, hau esan dabena, uneila. Da gaina neurri idatzi da ondo honek pasao. Osea, beste bateak esan ezean, hori. Beste ikuspuntu batetik eta behan azpinten dela, eta oba litzakela, dana ikuspuntu batetik, eta gero etorri da ona, bera eta bera buruzko azalpen bat, haziola hasi bai, baina edukietara jutezala asko hau bideratu da italdia, eta oso zaila zala, eta orduan gauzia. Edukietara eta gero berretan, hori askotan matematiketan, gehiago edukitara zuten gala, bai ebaluatzeko eta dana, eta gaur ikasketa bat diana, eta bueno, baina gauze. Gehiago zerbait? Zuek, haintu da gaieko, gainera eta... Bueno, guk pixkat hitz egin dezu, hitz egin danetik pixkat aparte, arazo bati, matematikako arazo bati aurre itxerako orduan, gaitasunak era integratu batian, erabili behar badi maitzugu, pixkat igual, ondiokan ze kontzeptu, matematika irakasteko ze modu daukagun, ez? Hirugarrengo mailan biderketak ikasi behar dialako. Dana modu sintetikoago batian bezala irakasteko ohitura daukagula, baina gero eskatzen digute, matematikako arazo baten aurrean dana modu integratu batian lantzea. Orduan hor, ez dakit, refleksio hori, zeratikan ondokan jarraitzen dugun pixka modu sintetiko hortan irakasten matematika. Igual, ez dakit nik, baina igual da editorialak erak markatzen dabe asko kurso bakoitzean zer handuria da. Editorialak, eta erabiltzen bada eskolan prozedura moduan editorial horrein ariketak eta jardunak markatzen dutzu ja zuri biderketa hirugarren mailan hau bestia, baina biderketa azaldu alda zirkulazio liburrian darenian txoko baten lehenengo mailan ero 5 urteko gelan eruaten da topagunera eta danon artian landu leike. Osa, nahi dut esan, hemen gure taldean hori urten da, eta batzuk esate zeben, matematika erabiltzen dela liburuak, azteko ordu batzuk liburuak, eta gero beste ordu batzutan proiektuan, tailerrian, baina bai ordu batzuk matematikan liburua jarraitzeko. Orduan ja... Nik uste pixkat gure beldurrak indotzen. Azkenen undozkan beldurrak ez bai egu erakusten ez dute inoiz ikasiko, esegarren maila hor dago, pixkat horrekin, eta gero komodidadea baita ere, liburu bat hartu eta hau erakustiko dut. Errexena nizkatu dira. Zaila dena, zera, eta igual, hoi sortzen da moduan eskoletan irakurketa idazketa plan on bat ekiezkerio, zuk ja gurasoi badaukazu, ez da? Azalpena, zela jungo da, eta emote jatzu ja errezetia, baina danakin. Matematika plana, eta, igual dira da, ez dut esaten, baina irakurketa plan on bat daunian eskolan, horren hildora be, enbiako da zientzia eta matematika plana. Eta zu ja, uniak eskolara datozenetik txiki-txikitzatik irakasle moduan azaltzen bozu, gero hori hor daukazu, eta emote jatzu guraso horri errezeta on bat, bai, landu bia dau, irakurri bia dau, da esatia bezala. Ez du balio, anistasunen du? Ez dakit. Ez, baina irakurketa plan hori da anistasun horri erantzuteko.
Baina orduan nik uste marko nukela baita Baina musikako Gorputz hezkuntzako. esaten edan irakaslien bildurrak eta horredanak ekiditzeko. Baina Ez dakitxe, Nik uste, iren proposamena ez dut uste dijoanik inora ere oizea baten bihurtzea sistematiko adoptago, reflexio matematiko serio bat egitea, oso importantea da, porque zuk esan dezu gai hori hor dago, baditugu ordu batzuk, dienak igual matematiketan, proiektuak edo horako estiloak, baina gero testu liburua ere ardatz gisa bali badago, arek bere ardatzak bota egiten ditu. Eta egia da, beti, markatzen ditula eduki batzun sekuentzia baten baita. Eduki horien sekuentzia oso nabarmena da. Lehenengo mailan hasten dira batuketak, bigarrenean kenketak, hirugarrenean liderketak, edo zatiketak, nola jarri hori sekuentzia markatzen dut, testu liburua da gurea, da beste eredu batean batean zabitza, askoz dena bateratzen dela ere, argi dago. Doitu da izu, nik bat egin dut. Zerbait sistematikoa izan behar du, baina reflexio serio bat. Eta gero irakurketa planan esan dut, gehien bat erantzuteko irakasleak gaur eduki aldaren bildurrorein haudiak, ezta? Ondo markauta baldin badago bidea, eta minimoak eta, bueno, ez dakit. Respaldo bat bezala, ez? Gero, matematiken kontzeptua adibidez taldean lehenago esaten nien, eta batzutan oso oker ulertzen dugu, ezta? Da hizkuntzenak gaizki ulertzen dugu bezala, ez? Hizkuntzakin ere batzutan egin izan dugu hizkuntza osoa ikasteko zati txikietatik ikasi, bai? Demagun irakurtzen da idazten hasteko letretan ikastea bezala, ezta? Eta matematikekin ere gauza berdina egiten dugu, oso baten ulermenera aileatzeko oso hori zatitu egiten dugu, eta badaezpada ere guk sintetizatuta eta simplifikatuta ematen dugu. Gaudun, aurkezten ezkego aile izaten dien bezala, lehenengo laukiak. Baina, claro, laukiak ez dira lauki, irukirik ez baldin badago. Porque laukiak lauki dira, munduan badaudelako beste forma batzuk 3 alde dituztenak. Eta beste batzuk 5 dituztenak, eta beste batzuk 6 dituztenak, eta horiekin erlazioan dira laukiak lau duten. Beste, zakit ze izango lirak, baina desberdina izango litzake dudarik gabe. Gaudun, aurkeztekotan ere aurkeztu behar genizkieke denak batera. Dena batera aurkeztu eta ikusi, hauek dira forma geometrikoak, eta forma geometriko hauek dira desberdinak. Elkarren hartzen dituzte antzeko tasun batzuk. Normalen egiten dugu kontrakoa. Egiten dugu simplifikatu, baina simplifikatzeko joera hori arriskutsua da, porque ulertzeko gaitasuna ere kentzen diota. Literaturarekin ere konparaketa berdina egin dezakegu. Obra on bat simplifikatzen baldin badugu, obra onaren kalidadea simplifikatzen dugu. Eta esaten baldin badugu, adjektibo hau komplikatua da, orduan, kendu egingo dugu. Eta esan beharrean adjektibo eder bat, esango dugu, guk egunero esaten dugun adjektibo simplea. Pues ja ez da literatura maila berdinekoa, bai? Eta ulertzea ere batzutan oztopatu ditu. Aldendu gabe. Beste zerbait? Bueno, gero pixkat egon gara komentatzen, lehenengo 2 fase horiek, bai, ez, motoziketateana eta operazio aurreko fase horiek momentu batzutan oso ondo landuta aukitzia oso garrantzitsua dela, ez? Zehazten zera batekoak, adibidez, komentatzen aritu beraz, batekoak, 10-ekoak, 100-ekoak, eta askotan pasatzen dugu hori, holan oso azkar, eta aurkitzen gara, derrepente, biderketa zatiketa pixkat sartzen hasten dira momentu hortan, umia galdutzen zaizkigula, oinarri horiek ez dauzkagulako ondo manipulatuta, ero ondo garatuta, ez? Eta hori importantia dela ere bai. Hori ba. Urrengo faseetara pasatu aurretikan oinarri horiek umiak ondo hartuta dazkatela aseguratzea. Zuek, azten egon zer denok? Bueno, guri hasieran pixka kostatu zaigu kokatzea hor. Artikulua abstraktua da genuen adibide konkretua. Gungeo xetasunekin gungia pixkat ulertzen, ez? Ikusten. Eta, bueno, xetasuna lotu ditugu eduki blokeekin, lotuta daudela. Eta ikusi du baita ere adinik ez da hola. Zagunea kokatzen dela, garapenaren arabera. Hori importantea egiteko. Gero, hemen ikendan hausnarketa hortan, kompetentzia izateko modu integratuan esaldi hortan, hori ikusi du, erronka baten aurren, jakintza guztiak aplikatu behar direla,
ez, hori tailerretan ikusten deula, bai errostegin, bai sukaldaritzan, ez dutela behar jakintza hori, eta erlazionatu behar dituzte jakintza ezberdinak egoera horri dugu. Eta evidentzi buruz, erregistroa hartzea ez, ikusten deun hori, idaztea edo argazki edo bideo bidez jasotzea. Eta gero haitu geha pixka baita ere, jungea gure eskolako egoera konkretu batzuta, eta algoritmoak nola landu ez, horiek adostuta ukitzea igual importantea dela ez, nola... Baina da adosten? Bai. No, zea hozta eman gaitu. Reflexio eta? Reflexioa ez. Izteigen haitu hori buruz. Zerbait gehiago? Zuek animatzen zate? Bueno, neukan emango da, bigarren bueltan. Bueno, beste etzen nahi, hirugarren puntzun, hor, kompetentzia izateko modu integratua, hor, ez da nuna, eta txikigotik hasi aplikatzen ikasten duen hori edo manipulatzen duen hori da integratuko eta arrazoiak emateko gaitasun gehiago kompetentego izango diela. Batzutan, metodologia desberdinak ere ditzen ditugu, eta ez eta fase hauek ikusteko gaitasuna edo eduki metodologiaren arabera, edo testu liburu jarraipena edo testu liburu manipulatzen dezu zure erara eta ordenatu desordenatu arlo batzuk edo bloke batzuk inditzakezu. Edo, eta zaitasun handina honekin jongo litzeke, batzen ditziz litzatez, hau horrela lantzeko zuk sortu barituzun egoera. Eta gero, egoera horien behak eta argazki ateratzea, bideoa, noiz egindo, beste hor dago lana. Eta momentu horiek aprobetxatu edo konturatzen bali mazak gero horrengo gunea provokatu, hor eukitzeko. Zaitasun handina hor dago. Eta bai ikusten dela, eskola desberdinetan metodologia desberdinek, eta horren lehen aipatu duna, testu liburu batzuk erabiltzen dira edo batzutan egin dugu. Praktikoa bai, ziurtatzeko behintzat danak gutxiengo batzu lantzen dituela ariketa liburuxka edo txostena edo matematika klasiko prosaien bat, hori askotan ikusi da. Eta gero bizta erronkak eta erazo. Batzuntzako asteroko zerbait da, bizatzutan proiektun arabera arazo edo erronka horiek gehiago edo gutxiago gaiaren arabera sortzen die edo bilatzen dituzu edo ateratzen dituzu. Eta hemen atera da, hau aurrera emateko laguntzen dola baita ere irakaslek zer ematen du. Eta batzuk dira, danetik pixka bat ematen duguna, kulturegiana, eta beste zerbait eskolatan matematikakoa da, edo hizkuntzakoa da, eta horrek laguntzen dola zentratzen, garapen hori ikusten, edo erronkak edo arazo egoerak sortzen baita ere. Eta lehen asko dauzko dituko. Oida, gure lana? Bai. Beti bertzen. Bueno, oso, no? Berbait zerbait gehiago gehitu nahi bali badu, Bueno, nik eskatuko duzuet, eskoletan bi herramienta hauek eskat testeatzen hasteko. Erabili, konpartitu, nik eman dizuet adibide bat, nola konpartitu daiteke, hau izan daiteke adibide bat, imprimatu eta bakoitzari ale bat eman, edo beste adibide bat izan daiteke olako kolektibo bat osatu eta lan gehiago du, baina aukera bat izan daiteke hori egitea ere. Zuek ikusi baina, ideia da probatzen hastea. Eta probatzen dituzuen den arabera, ondorio batzuk eta ateratzen baliagarria den, zertan den baliagarria, zertan ez den baliagarria, baliagarriago izateko ze gehitu beharko genuke, zerbait hobetzeko hori baute du ez, gauza horiek iskatazten, eta emango diogu beste agaipen bat epe ertainean, oraingoz bi hauek sortu ditugu, asmoa da zientzietako kompetentziarekin jarraitzeko,
ikasturte hau bukatzerako beste bat edo bi sortzen ditugun, beste pare bat kompetentzia zientziatakoa eta gero behar bada beste ere bat, eta horiek ere ja konpartituko ditugu. Ja behar bada horiek formaziorik gabe, edo ikusiko dugu, bai? Segun nola gauden eta segun zein den zen, bai? Eta horixe, eskerrik asko, eta arratsalde horra izan. Ondo zurean, zure herrian. Ondo ez? Bai. Ondo. Matxuz bakarrik zuten da. Egun batzuk egongo da bakarrik. Hori nirozin fundare bai. Bueno, Espera así ahorita. Nire email personalian jasotzea eskolako jemaiak, ezin duzu imaginatu, zentxe dut zero borrotak. Eta nire borrotzen zero, eta esa Thank you.